Berduneko fronteko lubakietarantz goaz. Hemen milaka soldadu frantsesen artean, euskaldunak ere badaude. Norazoaz, eskual seme, arma hori eskutan hartuta. Armak hartzera deitu naute, frantsesen aldera. Larara, lara, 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 la lara, larara, la, larara. Frente honetan, eskualdunez osatutako batalioi bat dago. Maule, ziburu, garazi edo aitzirikikoak. Une honetan, soldadu guztiak lubaketik atera dira, alemanak suntsitzera. Soldadu bakar bat gelditu da lubakian. Bere periskopiotik begiratu eta alemanen posizioa aztertu eta honen berri ematen die. Gure soldadu euskaldunak onik atera daitezen. De mitrailleuse à 15 degrés nord et un canon de calibre 15. Tournée de 10 degrés vers Zer arraio diozu. Ez diorik egin, arren. Herrikideak gara, eskualdunak. Lehen mundu gerran euskararen erabilera aztertzen ari gara. Zer? Zera, eskualdunen batalioi bat dela entzun dugu. Oh, Bai, eta zuen artean beti euskaraz hitz egiten duzuela ere entzun dugu. bai, ala da. Baina oraintxe bertan frantsesez ari zinen. Hori, gerran ez da oso praktikoa, Ez da oso praktikoa. Aitzakia horregatik ari da euskara hiltzen. Ez dakizu zen min egiten duen zure ahotik frantsesa entzuteak. Ez dakizu zenbat aldiz kantatu dugun abesti eder hori. Euskara baizik ez dakiten horiek. Mors pour la patrie. Oh, no la mort pour la patrie! No la mort pour la patrie! Ez da zuk uste duzuna. Ez, metafora bada, metafora poetiko bat besterik ez. Ez gaitezen aritik urrundu. Euskara erabili behar duzu, zure herriarengatik. Erkideak entzun arretaz. 2 gradu ezker iparaldera, bai. Eta 6 gradu hegoaldera. Zer? Alemaniaren 6. Kide batek. Kide batek zer? 7 milimetroko kalibrea duen mirria teleskopikoak ornituriko. Ornitua zer? Eta kamuflaietarako xarre trinko batek estaliriko. Estalia zer? Baina, ze pasatzen da? Mortero bat botatzera doa! Oh, mon Dieu! Oh! Azer, eskabetxina. Zarraskia! Ba ez, etzen metafora poetiko bat. Zer? Zerrez. Lubakietan ere, euskaraz. Gora,